Marinela bere batelarekin itsaserdian zegoen. Juta prest zeukan hegaluze galdoi bat harrapatzeko asmoz. Bapatean tiraina itzelaltzatu zen, eta ekaitz handi bat ailegatu zen, zerua ikatza bezain beltza bilakatu zen. Marinelak bere armua zerk harrapatu zuen ikustera joan zen. Beraz, bere indar guztiarekin tirakasi zen, eta itxalilun bat berarengan zetorrela ikusi zuen. Ekaitza gero eta bortitzagoa zen, eta tximistak leku guztietatik zetozen. Orduan, monstrua agertu zitzaion aurrean Marinelari. Eta nolako zen monstrua? Oso handia eta itxusia. Begi zeuzkan? 3 begi zeuzkan. Eta ginik? Ikaragarri handiak eta zorrotza. Eta zer gertatu zen? Monstru aurpetik atera, ahoa zabaldu eta... Ama, baina zer gertatu zen? Ama! Zer moduz, ja? Bale, ondo dago. Baina bat hartzen ari da, orain ezin da jarri. Joder, berriro hasi gara? Beitu jo, mila aldiz izan dugu elkarrizketa. Zuri aste bikoitea tokatzen zaizkizu. Bai. Venga, Jon, agur. Iker! Iker, ireki atea!